azken txampa, ikergazte 2019an, azken saio honetan, 2002 sari banaketa eta balorazioa. Ongi etorri guztiei, noski, eta lehenengo sari banaketan, hasiko gara poster honenen sariekin. Bost jakintza alorretako poster honari, UEUk ematen du sari bat, eta da, saria liburu sorta bat da, UEUken liburu sorta bat, eta sariak emateko Olatza Beleik daukagu, bera da batzorde zientifikoaren arduraduna. Bueno, Epak esaten bezala, posterrei ez politirei baizik eta posterren inguruan egin duzuen aurkezpenei emango ditugu sariak. Ez eta, jakintza arlo bakoitzean, publikoa, bertan izan den jendeak, hautatu du aurkezle bat sari hori jasotzeko. Giza zientziak eta artea den kasuan, Jon Martin, izan da Jon Martin. Gizarte zientziak eta zuzenbidearen kasuan, Eider Urkola izan da aurkezpeneko. Ingenieritzako aurkezpenik edo mikrotoki honena Mikel Mendizabalek egin du. Osasun zientzietan, Maritxu Goienetxe izan da aurkezpeneko. Eta azkenik, zientziak eta naturzientziak alorrean, Aitor Barkero izan da oso gozarria da ikustea ikergazten azkeneko egunean, azkeneko momentuan matikan denak hemen dagoela jakitagaren saria jasoko zuela. Sorpresa izan da gaur. Eskerrik asko Olatz, eta zorionak irabazleei. Ondoren, artikulu honenetako sariak. Bost arloetako sariak ematen ditu Baionako udalak, Baionako herriko etxeak. Eta hemen daukagu entrega hori egiteko Ugalde, parkatu, Ugalde, eta bera da Baionako hausapezordea. Eta Egunon eta ongi etorri deri Baionako Pilida. Bonjour à tous. Et d'abord, dans un tel contexte, je veux vous présenter
accepter mes excuses personnelles de ne pas pouvoir m'adresser à vous en euskera, vous pouvez l'imaginer, puisque j'ai le sentiment d'être de loin le plus cancre, le plus mauvais élève de cet amphithéâtre où vous avez brillé durant ces journées. Je voudrais aussi excuser monsieur le maire de Bayonne, qui, vous le savez sans doute, est aussi président de la communauté d'agglomération de Pays Basque, et qui est donc sur d'autres théâtres ce matin, mais il tenait, il me l'a encore dit au bout du fil tout à l'heure, à vous saluer, et je le fais bien volontiers en son nom. Vous dire un petit mot sur ces prix, puisqu'ils viennent d'être distribués. Ils ont fait l'objet, le 11 avril dernier, d'un vote unanime, je dis bien unanime, du conseil municipal de la ville de Bayonne, pour l'attribution de la subvention exceptionnelle qui permet effectivement cette remise de prix aujourd'hui pour les sciences humaines et artistiques, pour les sciences sociales et le droit, pour les sciences exactes et les sciences de la nature, l'ingénierie et l'architecture et la santé. Je voudrais simplement vous rappeler ici que la ville de Bayonne, depuis que nous avons commencé ce mandat, il y a déjà 5 ans, soutient traditionnellement de nombreuses institutions en faveur de l'Euskara, à l'instar du prix d'honneur par exemple d'Eusko Ikaskuntza et de la ville de Bayonne que nous remettons depuis de longues années dans le grand salon de l'hôtel de ville. Mais pour autant, nous étions conscients les uns et les autres qu'il ne fallait pas qu'on en reste à une approche patrimoniale, ancrée sur la tradition et sur la recherche traditionnelle. La modernité d'une langue, et l'Euskara est une langue moderne, passe par ce que vous avez démontré à travers ces prix aujourd'hui. Vous êtes, vous, à travers les thèses dont vous êtes les porteurs, dont vous serez les doctorants très vite, vous êtes l'incarnation de ce que doit devenir l'Euskara, c'est-à-dire, et de ce qu'elle devient déjà. Une langue de la modernité, une langue de l'intelligence, une langue de la créativité, y compris au niveau universel et mondial. Et la force de ce que vous avez fait, de ce que vous faites en ce moment ici à Iker, c'est de démontrer que le basque, en soi, est une langue qui reste une ressource pour nous, mais aussi pour le monde, pour l'univers, qui peut très bien regarder vers vous lorsque vous ferez avancer une réflexion collective. Et ça, pour nous qui aimons cette langue, qui nous battons pour, c'est un élément absolument fondamental. Vous êtes donc quelque part des pionniers de la vraie, de la grande modernité de l'Euskara. Je voulais ici saluer ce travail intellectuel fort que vous êtes en train de faire. Le deuxième élément qui me semble très fort dans ce que nous sommes en train de vivre, je l'ai observé tout à l'heure au café, il y a quelques minutes, c'est la capacité très propre à votre génération d'oublier de temps en temps les tablettes électroniques et les SMS ou les textos pour vous parler très directement. Vous êtes les représentants de disciplines très différentes, dans lesquelles, par définition, vous excellez, et pour autant, je l'ai vu au café, vous êtes capable de parler entre vous, de sortir de votre univers d'excellence pour aller vers celui de l'autre. Et ça, c'est un élément fondamental de ce que nous sommes en train de vivre ce matin. Je le dis souvent comme élu, nous avons souvent affaire à de grands experts, à de grands spécialistes qui font en sorte que l'on prononce les discours les plus structurés et les plus ambitieux possibles. Mais ce que je reproche souvent aux experts de la génération qui vous précède, vous êtes la démonstration du contraire aujourd'hui, c'est d'être un peu enfermé dans leur univers et dans leur domaine d'expertise. Et la force de ces journées, c'est aussi que vous puissiez communiquer entre vous et donc changer, échanger des expériences en fonction des divers domaines dans lesquels vous excellez. Voilà les deux forces. C'est la modernité de la langue basque que vous représentez et aussi cette capacité que vous avez de communiquer les uns avec les autres et dans les domaines qui pourraient, eu égard au temps que vous y consacrez, vous enfermer dans des univers très particuliers. Je veux simplement vous rappeler que la ville de Bayonne, en 4 ans, a beaucoup travaillé sous, c'est vrai, l'autorité politique de Jean-René Etchegara et notre maire, sur beaucoup d'éléments qui travaillent aussi et qui aident la langue basque et à sa promotion. Je veux en particulier parler, bien entendu, à quelques mètres d'ici, du siège d'Euskal Tzagian, l'Académie basque, qui est à moins de 20 mètres d'ici. Je veux parler de l'antenne pour le Pays basque nord d'Eusko Ikaskuntza, ou encore le centre de recherche d'Iker, où nous sommes aujourd'hui parfaitement reçus.
Si je vous dis tout cela, c'est parce que Bayonne a la volonté aujourd'hui d'être dans la capitalité, au sens noble du terme, de ce portage, une ambition nouvelle pour la langue basque. Que la langue basque ne soit pas simplement une langue magnifiquement inscrite dans notre patrimoine, mais qu'elle soit aussi la langue de la pratique sociale, qu'elle soit aussi la langue de l'intelligence et de l'ouverture au monde à travers le partage dont vous êtes tous capables vis-à-vis des travaux que vous avez portés aujourd'hui. Je voudrais terminer sur un dernier élément qui me paraît important, c'est l'effort que l'on vous a demandé de synthétiser votre pensée en 5 minutes, voire en 5 ou 6 feuillets, si j'ai bien compris. Pour moi, qui suis très bavard, ce serait un exercice absolument impossible. Donc j'aurais dû arriver plus tôt ce matin pour prendre une leçon de concision et d'esprit de synthèse. Voilà. Et je pense que ça aussi, c'est un élément fort qui fait que je suis très heureux, très fier au nom de la ville de Bayonne d'être là et de participer modestement à votre remise de prix, en vous rappelant une dernière fois qu'elle n'a fait l'objet d'aucune discussion au conseil municipal, puisque c'est unanimement que toutes les familles politiques ont voté pour le travail que vous faites et pour l'avenir dont vous êtes tous porteurs. Un grand bravo. Emile Esker. Eskerrik asko, hitza hauengatik, non izaten dan miresten duen nola eramaten duzuen gara goi mailako jakintzaio eta komunikatzeko errestasun, gaitasun horrekin. Eskerrik asko herriko etxeari, sari hauetan parte hartzeagatik. Sariak berez dira, batetik UEUko diploma, 300 euro, dira ere artikulu argitaratzea aldizkari zientifiko batean, lor bakoitzean diferentea aldizkari hau, eta bada ere berriako arpidetza, urtebeteko arpidetza, hortan berriak laguntzen digu horretan, berriari ere gure esker ona helarazi nahi diogu. Beraz, vamos a guardatuko ditugu saria hori. Giza zientziak eta artea alorrean, Julen Manterola da sari dut. Bigarrena, giza zientziak eta zuzenbidea. Irabazlea da Libe Bimentzak. Hirugarrena, ingeniaritza. Irabazlea da Asier López. Laugarrena, osasun zientziak. Irabazlea da Nagore Elbu. Eta azkena zientziak eta nazun zientziak irabazlea da Amaiur Esnaola.
duena, gurekin dago Luis Intxauspe, Euskalbiltzako presidente. Udalbiltzako burua, eta berak emango du sari bat, Euskal Herriari begira estrategikoena dan aurkezpenari, artikuluari. Eta kaso egun denei, motxian esango dut nik lehenik eta behin eskerrak emane dizkiot Udako Euskal Unibertsitateari ikergazte topaketa hauek antolatzeagatik, bai? Gure herriko Euskal Herriko ikerlari gazteak topatzeko eta elkarren eginean aritzeko jardunaldi hauek antolatzeagatik, uste dut, zuek bizi izan dezutela honek dauka plus aberasgarri hori. Beraz, lehenik eta behin eskerrak Udako Euskal Unibertsitateari. Eta bigarrenik ere eskerrak topaketa hauetan ikergazten parte hartu dezuen gazte ikerlari guzti. Bai, berak esan duen bezala, zuen jakintzarekin, kepak aipatu duen bezala, zuen jakintzarekin, zuen ikerketekin, gure herriaren, Euskal Herriaren garapenerako ekarpen handi bat egiten dezutelako. Eta hori gainera euskeraz egiten dezutelako, ez? Gure Euskal Herri horren elementu kohesionatzaile bat izanik gure hizkuntza. Beraz, eskerrak eman denei, zorionak eman denei, batzu zorion gehi izango dute, sarirrek, ziurrenik, baina ere uste dut denei eskertzeko eta zoriontzeko modukoa dela, animo eta segi horretak. Udalbiltza saria, Euskal Herriko garapenerako interesgarria den ikerketa saria, hori irabazlea da. Ander Rodríguez. Bera ez dago, zure gorte ez dago, Josu Zabaltze. Azken txapa honetan, bigarren esatzia. Ariak emanda, valorazioa falta dute. Eta, hautatu maila, hemen dago, batzorde zientifikoa, hiru partaideak. Lehenengoa, Olatza Beleitzek ematen bizikun datu batzuk. Gehientsuenan jakin badezuten bezala, aurtengoa izan da hirugarren ikergazte, eta beti bezala antolatzerakoan kezkak agertzen dira. Beharra egongo da benetan, edo gure sensazioa da hori, ez? Eta, jasotako ekarpen kopuruak, esango nuke, adierazi duela, benetan, behar bat edo gogo bat badagoela, ez? Egia da, esango nuke, lehenengo eta bigarren ekitalditik zerbait jetxi dela ekarpen kopuru hori. Lehenengo 126 lan jaso benitu, bigarrenean 123, aurten 111, baina ez jetxi da zerbait, baina kopurua hala ere handia da. Eta horrek guri adierazten digun nolabait, edo guk jasotzen duguna hortik da, topagune honen beharra oraindik existitzen da, euskerako
euskeraz lan egiten duten ikertzaile gazten artean, eta aurrera jarraitzeko indarra ematen dugu, edo aurrera bat duela ustearazte dugu. Jasotako lan horietatik 100 aurkeztu dira hemen, eta 5 jakintza lorretan esan nuke parekatua, baino joera gehiago egon da osasuneko lanen artean, ez dakit jende gehiago ikertzen duen osasunean, edo animatuagoa diren osasunean lan egiten dutenak. Hori ezin dugu jakin, baina bai onda hortxika joera lan gehiago jasotzearena. Esan behar dut, aurten jaso ditugun lanaen gaiak, izan direla beste urte batzutan jasotakoak baino dibertsoagoak edo, eta horrek zaildu digula momentu batzutan lan batzuk ebaluatuan izateko ebaluatzaile egokiak bilatzea. Zentzu horretan, batzorde zientifikoaren izenean barkamena eskatu nahi dizuet ez duetako batzui kosta zaigu nahi baino desente gehiago ebaluazioa bidaltzea. Hori da, urrekorako kontaktatu dugu jende batekin, eta espero dugu, ez zaizkigula, edo gai berriak hartuko, baina gutxituko da itxarote denbora hau, ez? Nola nahi ere, esan behar dut, gero, bueltan jaso diren ebaluazioak, gehienetan, lan gehienetan, adierazi dutela zuen lanak kalitatezkoak ziala, ze nota nahiko altuak jaso dituzue horregat. Euskara mailari dagokionean, lan gutxi batzuk, behar izan dutela UEUko euskara zuzentzailearen zuzenketa, pentsatzen dugu gomendio horiek baliagarriak izango zirela behar izan dituzuen ontzat, eta noski animatu nahi zaituztegu gomendio horiek jarraituz, euskeraz idazten jarraitzea eta euskeraz argitaratzen jarraitzea, hori hemen ere, hori lantzeko aukera izan dugulako. Hori guztia hona etorri aurretik izan zen, eta hemen pasa ditugu 3 egun, ditugu posterrak eta haien aurkezpenak, ahozko aurkezpenak, tailerrak, denetai, eta zer esan horren inguruan? Hemen egunkea batzorde zientifikoko kideen artean, nik izango nuke komentario orokorra izan dela, aurkezpen guztietan eman duzuen maila izugarri ona dela. Hau da, guk zuen adina genunean, ez genuela hain ondo egiten, ez da aurrik ere. Jendea benetan, gaztea, baina prestatua eta gainera jende aurrean hitz egiteko gaitasun eta erreztasunarekin etorri zidatela. Beraz, zorionak, ematea bestegan ez zaigu tokatzen alde bertatikan zorionak, eta poza guretzako gure etorkizuna zuen esku da horako, beraz, rimeran. Hortik aurrera, espero dugu, eta jaso dugunaren arabera ala izan da ez, antolatu dituen tailerrak ere zuen interesekoak ez izatea, eta bertan, gustora egon izatea, nik uste dut kalean jaso dugunen arabera ala izan dela, baina espero dut beretan ala izatea. Aipatu nahi nuke ere, ikergaztek badu izaera ibiltari bat, ez? Durangon hasi zen, duela 2 urte Iruñean izan ginen, eta aurten Baionan. Horrek badu bere zentzua, ze alde batetik guri ez, ikertzaileoi, bai gazteoi eta gain gazte ez garen hori ere, aukera ematen digu toki desberdinetako ikerketa zentroak ezagutzeko, toki desberdinetako ikerlariak ezagutzeko edo ikerketa moldeak ezagutzeko. Beste alde batetik ere aukera ematen diogu toki
gu ezagutu ditzaten. Eta gainera, ezagutza hori ez da bakarrik ikerketa mailara mugatzen. Azken finean, ikergazteren barruan ere, aukera izan dugu, adibidez, hemen iparraldeko hezkuntzako mahai inguru bat edukitzeko eta bertako hezkuntzaren berri edukitzeko, edo Eztian bertako ikerketa zentroa ezagutzeko, eta gero ikerketa esparrutik urrutiago geratu daitezkeen beste hainbat gauza interesgarria ezagutzeko, Zizpa gaztetxean egon ginen joan den egunean, Zizpari buruz, Euskal Herria zuzenean buruz, Ekeri buruz entzuna izan genuen eta asko ikasi genuen. Atzo laborantza ganbarara bisita egin eta bertan ere dituzten proiektu guztiez eta ibilbideaz ikasi izan genuen, beraz, nik uste gauza asko ekarritxula izaera bitari honek eta, zentzu daukala ere izaera bitari horrek jarraitzea. Ikusten duzuen bezala, gu pozik gaude, hemen gertatutakoarekin, jasotzen dugu zuengatik ere sensazio hori eta animatuta mendi bi urtera berriro horrelako bat antolatzeko. Eta, esatea amaitzeko, datorren astean edo jasoko duzuela ziurtagiriekin batera, hemen parte hartu izanaren ziurtagiriekin batera, balorazioa egiteko aukera. Balorazio hori oso garrantzitsua guretzat, azken finean ezagutzeko zer gustatu zaizuen, zer ez zaizuen gustatu, edo zein ideia dituzuen hurrengo ekitaldi bati begira, hau hobetu ahal izateko posible bada, behintzat. Hau zen nire aldetikan, balorazioaren inguruan esatean nahi nuena, eta eskerrik asko eta besterik ez. Hitza da Urtzi Etxeberria bera da hemengo Iker Zentroko zuzendaria, babes handia eman diguna, berari esker egin ahal izan dugu hemen. Urtzi? Eskerrik asko. Lehengoan ongietorri egitaldean poza ibatzen duen, poza batetik, hasieratik gurekin kontaktatu zunean hemen olako zerbait antolatzeko berri pozara izan zelako eta erabaki genuen lagun izatea. Astelena esaten baita ere gela gobe ustea oso pozgarria zela eta poza areagotza jarraitzen du eta gaurkoa esan diteke festa bat ere badela, eta hontan guk badugu azpetiko garrantzia, baina hemen garrantzia duena ikergazteak dira, bai. Zebereiek gabeago zentzateke posible izango. Eta ongi etorri ekitalian ere esan nuen ikergazten helburuak beteak zirela, edo betetzen hasiak zirela, bai. Bat, ikertzaile gazteak biltzea, ikertzaile euskaldun gazteak biltzea eta plaza bat eskaintzea. Eta esan horrengo egunetan ikusiko genuela ikertzaile gazte hori bazutela gaitasuna goi mailako ikerketa egiteko. Eta dagoeneko aipatu dugu ez dakitzen bat aldiz, baina agerian geratu da hori egiteko eta askoz gehiagorako gaizatela. Eta beraz, berez eskarrik asko. Egia da zenkinean ikerketaren oinarria edo atzekaldean elkarlana dagoela. Eta ikergazte hasi zenetik dela urte. Elkarlana da zenean horren oinarri, bai, batetik unibertsitateak, erakundeak, hori hegoaldean hasi zen odaztait, urteak aurrera joan dira eta aurten iparraldera iritsi gara. Eta ez dut esango hazi bat edo jarri dugunik, ze aurretik ere elkarlana egin dugu, baina egia da honek beste dimentsio bat ematen diola elkarlana honi, bai, guretzako oso garrantzitsua da horrelako ekitali bat hemen bai egitea. Eta guretzako esaten dudan, naiz Iker
bere pixua hartzen ari. Bai, honek erakusten nola bai, Ugalde jaunak esaten duen bezala, ikerketa euskeraz egiteko gaitasun hori, eta goi mailako ikerketa egiteko gaitasun hori, benetan garrantzitsua da. Ez naiz gehiago luzatuko, eskerrik asko benetan zue danoi, tortzeagatik eta honetan parte hartzeagatik eta hau errealitate egiteagatik. Eta eskerrik asko ueuri, baitare, Euskal Herriko zati honekin ere goratzeagatik. Eskerrik asko zuri utzi egin eman duzuen laguntzagatik eta parte hartzeagatik. Eta bukatzeko batzorde zientifikoaren zuzendaria den Josu Omaetxeberria ari ematen ditzen. Kaixo danoi, berriro. Ni pixkat jarraituko dut gurtzik utzitako puntuan eta elkarlan hitz egin du berak eta atzo pixkat aurreratu genuen zuen hemen hasitako elkarlan hori edo bakoitzak dauzkan elkarlan horiek eta beste modu batera gauzatzeko ilusioa ere badugula. Eta atzo aipatu genuen proiektuak zeuek antolatutako eta zeuek martxan jartzeko proiektuetarako deialdi badaterako dugula. Atzo aipatu genuena, zertzela da batzuk besterik ez ziren izan, baina argi daukaguna da, disiplina artekotasuna jorratzen duen kongresu honek horixe daukara berezitasunetariko bat, arlo desberdinetan lan egiten duzuen ikergazteak biltzen zaretearen eta zuen arteko harremanak bultzatzeko bilgune oso interesgarria da ikergazte. Hori horrela izan da, buruan dabilkigu eta ideia hori, zeuen artean prestatutako eta jorratutako proiektuak aurrera emateko aukera eskaintzea eta horretarako deialdi bat egingo dugu udazken aldera, uda pasata gero. Orduan izango dituzu xehetasun askoz ere gehiago, baina momentuz esan dezakeguna da irizpideak izango direla ikerketa taldeen arteko proiektuak izan beharko direla, bi jakintza arlo gutxienez, bi jakintza arlo desberdinetako ikertzaileak osatutako proiektuak izan beharko dira, edo bestela, hiru ikerketa talde desberdin, edo hiru ikerketa zentro, edo unibertsitate desberdinetako ikergazteak biltzen dituen eta jorratzen dituen proiektuak izango direla. Amentxe, aurretik ere, baina amentxen elkarlan batzuk sortuko zirelakoan nago, eta aukera daukazue elkarlan honetan jarraitzeko uda ikastaroetan ere bai, UEUk antolatzen dituen uda ikastaroetan, UEUko webgunean sartu zaitezkete eta bertan ikusi ze ikastaro eskaintzen ditugun eta bertan parte hartzeko aukera daukazue. Zuen kontaktu hauekin eta jarraitzeko aukera bertan daukazue. Baita ere, poltxatan edukido zuen laguntenen bilduma horretan guztion e-mailak daude eta beraz zeuen arteko kontaktuak egiteko ere hor daukazue beste baliabide garrantzitsu bat. Horretaz gain, artizarra ere badaukazue, zuetako batzuk bertan zaudete eta zeuen arteko harremanak jorratzeko guna ere bada artizarra, UEUren aplikazio hori, programa hori. Hori esan da, uste dut, demostratu duzuela, gaitasuna daukazuela proiektuak aurrera emateko, elkarlanean lan egiteko, Ibsek esan duen moduan zeuen artean hitz egiteko, eztabaidatzeko eta gauzak elkartukatzeko gaitasuna badaukazue eta
guzti hori martxan jartzen baduzue, uste dugu oso aukera polita dela, zeuen artean euskeraz egindako ikerketa lan horiek bultzatu eta zeuen partetik aurrera eramatea. Eta horretan, bide lagun izango gaituzue UEU-tik. Eta beraz, horixe, eman duzue bueltatxo bat kontuari, zeuen artean hitz egin, batek seguru badaukala buruan zeo zer, ikusi duela edo entzun duela, hitz egin duela batekin zeo zertaz kitzikagarri izan daitekena eta bueno, ideia bat besterik ez bada ere, zueko dano komodo dakizuen bezala, ideia bat ikasten dira ikerketa lanak eta bidea batzutan bihurritu egiten da, baina normalean helmuga bat erabiltzen gara. Eta horixe da, eskatzen dizueguna, zuen hobeberra zuentzako dalako eta zuen demostratu dozuelako egin ahal duzuela. Eta horregatik, laguntza hori eskaintzeko prest gaudegu eta nahi dozuenerako, badakizue UEU non dagoen, eta olatzeko esan duen bezala, amendik 2 urtera berriro egingo dugu ikergazte, eta ikergazte hori hobetzeko ezinbestean zuen iradokizunak, kritikak, komentarioak behar ditugu, eta errez daukazue gurekin kontaktatzea. Eta, hau esan da, eskerrik asko zuei danoi, altxor batzareterako, eta altxor bezala tratatu behar zaituzte dugulako. Segi zegoen lanakin, eta animo eta indar horrekin, batzutan baldintzak ez dira honenak izaten, eta zuek egin hor baino hobeto dakizue prekaritate izan dira zein dan, baina, gauzak dauden bezala, hobetze alderako bide hori egingo dugu danon artean, eta ea gauzak hobetzen diren danontzako. Eskerrik asko danoi. Euskara ailegatzen da unibertsitateko azken gaietara. Bai egin dituzuen aurkezpenetan komunikatiboki oso interesanteak, bai geratzen diren 600 orrialdeko liburu horietan, dana idatzita artikulu guzti hauek, egun artikulu, koska bat igotzen da Euskara ikerkuntzako azken gaietan ailegatzeko. Espero dugu esperientzia hau zuentzat baliagarri izatea, ez bakarrik idatzi duzuena, komunikatu duzuena, baita entzun duzuena, eta hortik jaio diren ideia berriak, proiektu berria egiteko, lankidetza berria egiteko. Eta miren Josuk esaten duen bezala, UEU hemen dago, hor daude virtualki artizar horietan, posta elektronikozko zerrenda horietan, komunitatean lan egitea funtsezkoa da aurrera eramateko. Besterik gabe, hemendik 2 urtera arte, edo nahi baduzue, ekainaren 20an daukagu dako ikastaroen ikastaroa humanitate digitalei buruz Bilboko Euskaltzaindia egoitza plaza berritan. Hau basu. protokolotik kanpoko komentario bat da, baina, zuek altxorra zaretela esan dut, eta egia da, zuek gabe, askotan errepikatu dugun bezala, zuek gabe ez dago ikergazterik, baina ezinbestean UEUko plantilla, staff, neska mutilu guztiak, ziara, Eider Ridoi egon direla prentsa bulegoan eta komunikazioan, Emilio, Ane, Irati eta Ainhoa. Eta Ainhoa ere